baiestatzen diguna orain. Maniobra ostean Pedreñak Urdaibairi segundo bat, San Juani lau, Tirani 8, lan erditan behin-behineko zelkapenean Pedreñak 9:35, Urdaibai 9:37, Oriok 9:38, gero Castro, San Pedro, San Juan, Kaiku eta Tiran. Eta estropada dugu eta banderari begira leia oso irekia baserri. Bai, oso irekia eta oso segundo gutxin tartean talde asko, pentsa lehenengo erreferentzian Orion denbora zela honena, Pedreñak txanda honetako buruak 2 segundu gehiago egina zitula eta alderantziz bigarren gu honetan hori Pedreñak beste bi atera dizkio esan nahi du bigarren luze honetan Oriorekiko Pedreñak 4 segundu hobetu dula denbora, ez? Pedreña Urdaibai, Pedreña ikusgarria Orezko txandako leia. San Juan 4 segundora, Tiran Urrutiago 8:9. Txanden arteko konparaketan orain Orezko txandakoak Orioren aurretik, segundo bat bizkorrago. Ez da ezer. Urdaibai, Pedreña Urdaibai, aurrera Valentin. Josu Zabalongo daukagu hemen, hortxe Urdaibai, Pedreña Urdaibai, zer pasako da? Eta Orio gor dago, bigarren txandako denpora oso hona esan da, ni pentsatu dut ez du lainokaren denpora bateko, ikusi da hemen, Pedreñak eta guko batu dugula, da momentu honetan ezakitzuko guzen aurretik ela ez, baina hemen bandera jokoan dau eta behar badan lehenengo posto bai. Jose Manuel Francisco atzoko talde bardin epini dago, ez? Bai, bardin, gube lotu gala purtsu bezurtuta, aldaketar geztu egin, beraz jakin dauz egaitik, behar badan datorren asteburu ez daku estropadarik Espainiako txapelek ez duzun behar. Igual pentsako zu, egun bi engotaz, da gero atzeden hartuko du, imaginatzen sortzi jungo dala tiro, ez dakit. Hori izango da, guztara da bilen seinale, ez? Bai, da hori aldaketak ez da jenti bakar galdatu, postu epa aldatu txuz. Atzo guztizun jente batzuk lekoz aldatute, batek esan duz, nik ez daitxe hemen urrengo domekan, hemen nengo nazen zer, gero atzera nuen, da igual urrengo domekan urtazun bikot, eta ondo urten txuatzo, eta usten dut gerbe nahiko ondo dula, entzuten dago hemen aurretik guzela, aberrolan amaitzen dan. Suerte, Josu. Vale, eskerrik asko. Segundutxo bat hori da orain Urdaibaik harturiko abantaila Pedreñaren aurretik eta konparaketan Orioren aurretik ere bai. Urdaibai, Orio, Pedreña, segundo batean 3 traineruak. Hor dago dantza, hor dago leia. Hemen bermeotarrak, Aregoren agindutara. Herriketan gaur, estropada aurretik, ohitura beti, kaialdetik buelta ematea eta bikote eder bat ikusi dut. Arego eta Zurinaga. Zer hitz egin duten, jarraitu banoa, esan dira. Bi hasier elkarrekin, ez? Biekin egin ditut eta Euskadiko txapelketan gertatutakoari buruz ari ziren eta hortxe, bien arteko sekretuak. Bai, azkenean talde desberdinetan, baina azkenean urtean pode joan elkarrekin ere bai lan egina ere badute eta, lagunak ez, azkenean harremana hor dago. Lagun zarrak bihurtzen dira azkenean, urtea, jondo urtea, torri ondorioz. Urdaibai aurretik segundo batera Pedreña. Baina Urdaibai Orioren denboratan ari da orain. San Juan 6 aspira, Tiran 12. Hemen San Juan darrak. Iranek segundu desiente galdu ditu, 13. Urdaibai Pedreña. Ea bukaeran zer gertatzen den, erabaki horra distantziak hain txikiak direnean ziabogetan eginiko lana. Paorra ere oiuka, lanean eta oiuka ari zen. Bai, hori nahiak egiten du, ez? Ontzi aurrea eman nahi horrek, pixka bate animatuz, eta norbeak ez erabat berriketan, ez? Baina askotan oiu bat animo hori ematen dunean norbe barruko lerketa puntu hori ere lagundu egiten du pixka bat, ez? Urdaibaik 2 segundo Pedreñari, orain hori bat. Hor duzue datoa. Piztu egingo dira bermeotarrek hau jakinda. Pedreñari 3, ohikoa jotzen edo momentu honean dira Urdaibaikoak. Balizara hurbildu aurretik hor alegin berezia egin dute. Paorraren oiuarekin eta hor ikusten zen momentu hori erabaki horra zela. Bai, amarreko bat edo alik eta azkarren. 14 eta 38, Oriok markatutako denbora da hori. 14 eta 38. Pedreñaren zate 2 segundo gehiago.
San Juanentzat 8 gehiago, orain Tiranari da sartzen bigarren kale horretatik 15 segundoko atzerapenarekin. 14:18 Urdaibai eta Oriorentzat. Orio gogoratu marka lortu duela bigarren txandan, 2 segundo gehiago Pedreñarentzat. Ikaragarria lehia. Maniobra ostean Urdaibaik Pedreñari 2 segundo, Oriori bat orain, Urdaibai Orio. Lehia izugarria da. San Juan eta Tirana atzerago, Castro eta San Pedroren denboretan orain eta nahikoa lanekin. Tirane kaiku baino okerrago doa, orain behin-behineko sailkapenean 9. tokian izango genuke Tiran. Aurretik Urdaibai, segundo bat Oriori, aurreko txandako irabazleari, 3 Pedreñari. Orio baino bat azkarrago dio Arego. Horrek esan nahi du hemen GPS-ak eta markatzen duen bezain azkarre beraiek hor daukatela informazioa, ez? Eta naiz eta gutxi izan, aurretik jote horrek ere animoak ematen ditu, eta estropada izugarria egiten nahi die, nola atzoko hala gaurkoa Urdaibai, eta taldea den edo asteazkeneko porrotan ondorena den, nik uste animoak suspertu eta goien mantentzeko alegin horretan Francisco lortu dula lan izugarria, ez? Hor dago datoa, txapelketan kolpea hartu eta asteburu honetan bandera bat irabazi, Oriori puntu asko jan ere bai, eta orain berriro hortxe da lanean Urdaibai. Horrezko txandan aurretik dira, azken luzean gara, Urdaibaik Pedreñari 4 segundo, San Juani 11, Tirani 19:20, kalea ere egokia dute Bermeokoek, orain Urdaibai eta Orioren arteko konparaketan 2 segundo Bermeotarrentzat. Hau da momenturik onena. Ahora me gusta el bote, dio Asier Arego. Ordoa ontzia. Ordoa ze Bou Bizkaiako gizona. Ahora, ¿quieres? Baina marrekoak eskatuz, ikusi dute horre denbora horretan, segundo bakeio lortu dutela, orain 2 direla Oriorekiko aurretik, eta hemen amarreko batzuk eta eskatu, eta gehiegi erotu gabe, ritmo luzeakin, arrauna luze uretan egin mantenduz, horre nahiko dute hau pixka bat erabaki luze honetan, ez? 5 segundo Pedreñari, egurrean datoz Bermeotarrak, Oriori 2. Urdaibai Orio Pedreña Castro, hori litzateke momentu honetan gaurko sailkapena. Urdaibai Orio Pedreña Castro, txandetako denbora kontutan hartuta. Hor da Bermeoko kuadrilla. Urdaibai eta Orioren artean 2 segundo Bermeotarrentzat. Erreferentziaren jabe izateak beti ekartzen du abantaila. Atzoko garaipenak sari hori ekarri dio gaurko honetan Urdaibairi. Orio bigarren txandan aritu da, estropada handia egin du, baina Urdaibai orain krono horiek erabiltzeko gaitasunarekin ikusten dugu, eta ongi ari dira. Urdaibai Pedreñari 4, horrezko txanda honetan Oriori 2, bien arteko konparaketa eginda. Bai, eta mantentzen, 37 paladako ritmoan datozte Urdaibaikoek, eta Oriok izugarrizko denboa egindula erakusten ari da, eta Urdaibai 2 segundo aurretik mantentzen dio, baina gehiago atera ezinik, horre ikusten da ze parekotasuna dago talde mordo baten artean, ez? Hor da Urdaibai egurrean 39 paladatan, mantentzen du errenta Oriorekiko 2 segundo, Pedreña hurbildu da pixka bat, 3-4 segundo, San Juan 11, Tirano geira, hemen datorre Urdaibai, azken metrotan sartuta, Urdaibai Orioren aurretik litzateke, izan daiteke bandera Bermeorentzat, Oriok 19:26, 68 markatu du. Bai, Urdaibai! Hemen da Urdaibai! Asteburu honetan buelta eman nahi dio ligari! Hemen da Urdaibai! Urdaibai irabazle! 19:23, bandera eta marka Bermeokoentzat! Bigarren hor da Pedreña! Horezko txandan, 3. San Juan, eta 4. tokian dator Tiran. Hor da Urdaibairen balentria. 19:23, 74,
Bi egunetan tripulazioa errepikatu eta bi bandera. Azken zelkapena, Garaile Urdaibai, 19:23, 82, asteburu borobila Bermeota Bairi. San Juan 3.